Madrilen jaio ginen, eta etorri ginen duela 10 urte inguru. Bere familia hemengoa zen, eta batzuetan etortzen ginen ona oporretan, eta hori, eta oso gustora geunden beti. Eta azkenean, oso gaztea ginen eta hori, eta Madrilen ere gure egoera etzen oso ona, lanak beti nahiko prekarioak, ez dakiz zer, eta hori. Etortzen ginenean ona, beti oso gustora geunden, eta azkenean erabaki genuen zergatik ez etortzea ona, ez? Beti geratu nahi genuen hemen denbora gehiago eta bueltatu behar genuen, ez? Eta azkenean, eman genuen pausa eta hona etorri ginen. Hemen bizi nahi badugu, hemengo hizkuntza ezagutu behar dugulako. Osea, aldera litzateke alderantziz, zergatik ez. Ezta? Bai, ez dakit. Beti esaten genuen hasieran, ez? Herri batera ailegatzen bazara, errespetuagatik, hasteko eta behin, normala dena da ikastea hango hizkuntza, ez? Beste, justu hona etorri baino lehen ibili ginen Alemanian, ez? Hara joan ginen eta saiatu ginen Alemaniaraz hitz egiten eta hori. Eta hona etorri baino lehen, argi geneukan aldez aurretik, hemen geratuz gero, hori, ikasi behar genuela hemengo hizkuntza. Bai. Euskarak eman dit ergatiba, brukomina, eta horretaz gain, sentitzen dut hemengo zati bat edo ale bat naizela. Bai, ez dakite, hona etorri baino lehen, gu ja Madrilen guk entzuten genuen musika euskeraz eta hori, eta batzuetan etortzen ginenean, hona Gasteizera edo Baztanera oso erakargarria egiten genuen bai hizkuntza, bai kultura. Egia da hona etorri baino lehen igual geneukan pixkat, ez dakit nola esan, ikusten genuen pixkat zerbait mistikoa edo ez dakit nola adierazi, ez? Ez dakit, orain da ikusten dute Euskal Herria gure etxea dela, ez? Ez dut ikusten nire burua hemen dikat edo. Lehen zen leku berezi bat etortzeko eta oso erakargarria, eta orain da nire lekua edo, ez dakit nola esan. Baina gero ja konturatu ginen edo ez dakite, prozesua oso polita izaten ari zela. Ezagutu genuen jendea, ezagutu genuen mundu berri bat, azkenean. Egia da ezagutzen genuela jendea, zure lehengusaren bidez, etortzen ginean ja lagunak genituen, haiek hitz egiten zuten euskeraz, eta guretzat zen zaila egotea beti inguru batean nolabait beti gure erruz edo aldatu behar zutela euskaratik, eta hori ezen eroso, eta gainera guk ikasi nahi genuen, ez? Eta hasi ginen ikasten, euskaltegian, jende asko ezagutu genuen, lagun asko, eta horien artean hasi ginen Alabi irratian justu parte hartzen. Hasi ginen egiten irratxa bat deitzen zena Euskaldun txarrak. Zeren justu garai horretan, ja hitz egiten genuen pixka, da ez genekin oso ondo hitz egiten. Eta hori zen pixkat asmoa, ez? Ez dakigu oraindik ondo hitz egiten, ez dugu egiten perfecto, baina kapazak gara komunikatzeko. Eta galdu behar dugu lotza, ez? Bestela ez dugu inoiz ikasiko edo ez dugu inoiz pausu hori emango benetan hitz egiteko lagunekin. Eta ez ginen oraindik euskaldun berriak, euskaldun zaharrak ez ginen, ginen euskaldun txarrak. Eta oso garai polita izan zen hori irratian, eta horri esker ere, orain, ez, gaur egun hitz egiten dugu euskaraz lagunekin, egiten dugu bizitza euskaraz, Gogoratzen dut, etorri ginela irailean, ez? Nik uste dut izan zela, bai. Eta ikasi justu aprobetxatu genuen paro kobratzen ari ginela, eta lehenengo urtean edo, hori, paro egongo ginen kobratzen. Eta hasieran sartu ginen hizkuntza eskolan. Eta ziren astean bitan edo. Eta gero lagun batekin egun batean, gainera hori izan zen Gasteizko jaietan.
justu hemen bizi baino lehen. Izan zigu, nola hizkuntza eskolan eta gizar, sartu adekan, egunero, bestela duzu ikasiko hor pizkatola, ez? Eta lehenengo hilabetetan, ibili ginen aldi berean hizkuntza eskolan eta aekan. Eta gero ja bakarrik aekan. Eta hori, lehenengo urtea egunero klasean, euskaltegian, eta gero udan aprobetxatu genuen egiteko trinko pare bat, hor 5 ordukoa. Eta nik uste dut, bigarren udan, hasi ginela pizka lagunekin saiatzen hitz egiten, eta hori, ez? Bai, justu jaio zen Irati, eta orainik ikasten ari ginen. Eta nik uste zuzen dela... Bai, azterketan, eta zu alabarekin kanpoan bada espada titia eman behar banion, edo batera behar nintzen edo, pues... Bai. Bai, bueltaka horkarrarekin goratzen dute azterketak hori, hasian izan zela. Eta, gero, klaro, ja jaio zenean Irati, motivazioa zen extra edo, ez? Ostia, orain hitz egin nahi dugu gure alabarekin euskeraz eta hitz egin nahi dugu ongi. Ez bakarrik pixkate hitz egingo badugu, hitz egingo dugu ondo berarekin, ez? Eta... Bueno, eta oso... Jaio zenean, nik hitz egiten nuen gaztelaniaz berarekin, baina urte pare bat pasa eta gero ja hasi ginen aldatzen. Beste batzuetan gaztelaniaz eta beste batzuetan euskaraz, eta lortu dugu. Batzen nintzen hor justu erditzean hitz egiten hor emaginekin, erdi euskeraz, erdi erderaz, hasian euskeraz, eta gero une kritikoetan unean bada espada. Gaztelaniaz, bada espada. Bai. Escucha y aprende, ¿no? Euskaraz ikusi, ve y aprende, ikusi eta ikasi, pues escucha y aprende. Nik esango nieke que aprovechasen la oportunidad y que la disfrutasen. Al final siempre, en el tema del proceso de aprendizaje, siempre parece que como está enfocado por un lado a aprobar los exámenes para tema laboral y tal, pues un poco cambiar el punto de vista, ¿no? O sea, aprovecha la oportunidad, porque no va a ser solo aprender un idioma, al fin y al cabo estás entrando en un mundo nuevo, se te va a abrir un abanico de posibilidades en todos los sentidos, culturalmente, pues, laboral también, pero al fin y al cabo en nuestro caso no era lo importante, cuando llegamos no era nuestra intención aprender por eso. Que aprovechen la oportunidad y que la disfruten en el camino. Al final, para nosotros ha sido una especie de segunda juventud, entrar en un proceso de aprendizaje, ir a clase, conocer gente nueva, los versos,